Irakaskuntzan bidea egin nahi duzu? Ikasleen bide laguna izan? Transmisio zubiak eraiki nahi badituzu, etorri Mondragon Unibertsitatera. Masterra bi modalitatetan eskaintzen dugu, presentziala eta onlinea. Presentziala eredu dualean daukagu eta horrek esan nahi du ikastetxeko egonaldiak eta fakultatekoak txandakatuz joango zaretela urte osoan zehar. Batez ere, praktikaldia luzatu egiten da eredu hortan eta saiatzen gara zuek ikastetxeko parte izaten eta ikastetxean lanbidetik ikasten. Online modalitatea berriz, batez ere lanean dabilen pertsonarentzat pentsatutako modalitatea da eta plataformaren bidez ikastaroa jarraitu arren, 15ean behin saio presentzialak eskaintzen ditugu zuen kezkei, zalantzei erantzuteko eta bestalde batetik behar duzuen laguntza eskaini ahal izateko. Modu presentzialean edo online. Eredu dualean edo zure erritmora egokitutako praktikaldiarekin. Masterrean 4 espezialitate eskaintzen ditugu. Humanitate eta giza zientziak, hizkuntza eta literatura, naturzientziak eta matematikak eta teknologia. Ikasleek aurretik dauzkaten ikasketen arabera antolatzen ditugu espezialitateak. Eskoriatzako kampusean aipaturiko 4 espezialitateak eskaintzen ditugu, bai online modalitatean, bai dualean. Horrez gain, hurrengo ikasturtean berrikuntza moduan Bilbon Asfabriken 2 espezialitate eskainiko ditugu. Humanitate eta giza zientziak eta teknologia. Mondragon Unibertsitatean masterra itxi aukeratu dut, lehenik eta behin euskaraz dalako, eta online eta erdi presentziala lanez, hemendik kanpo lan eitzeko aukeria eskaintzen doztelako. DH Masterra Mondragon Unibertsitatean iti erabaki nuen berrikuntzan dabilen unibertsitatea badalako, eta masterran izaera dualak alderdi praktikoen lantzeko aukeri manditelako kurtsoa hasieratik. Talde txikitan metodologia aktiboekin eta erronken bidez ikastetxe zein ikasgeletan aritzeko prestatuko zaitugu. Erronkazalea bazara, ikasi Euskal Herriko hezkuntza sistema ardatzean duen masterra Mondragon Unibertsitatean.